beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Bueno. Lagunak. Ostra, gaizki bukatu duzu urtia, Ez da bukatu... Bueno, ganoraz, ez? Hasiko gara, hola, 2008ko azken saioa denez eta hau ez denez entretimendu saio huts bat. Batzuek ala uste bat ere, guazen mamira eta guazen diskursoa sortzera. Bai, hori da. Bai, ne ustez bai. Umore politikoa da. Hori da, beraz. Azkena hongan hori galdetu nion, izarri, Kevin. Vale. Zer ditzi duzu RFF-ko presidente prebarikazioagatik zigortutako pepero bat izatea eta presidente orde nazioi bat jarri zana, kaldeko izkeran tebas bat. Vale. Bueno, orduan, tebas bat, hori ez da Mikel Laboan kantuko... Tebas bat? Bai, aipatzen dau Mikel Laboan kantu baten... Bai. Hor, historian inguruko kantu bat, erregek... Eraitsi alzuten, ez dakize, eta ez... Bueno, tebas bat, bueno... No, tebas da hiri bat, ez? Hiri bat? Bale, horreti da orduan. Hiri historikoa da? Bai, ez? Bai, tebas da, Greziaz, antzinako Greziako. Bai, eskoria epatzen da, bueno. Hortik, nun baiteko hiri bat zan. Ez atzu pentsaien pinimat, igezin jotela zure galderatik? Hori, ez dakotu impresio? Bueno, poster naiz. Zan egote, ligako presidentea izatea... Nazi bat, eta zuek teba zitza entzun bere izena, eta hiri historiko batera jo izena, esan nahi du, ze ondoko bakatu da, mundu hontan, zaudeten mundu hontan. Bai, tebanoak, los tebanos, bai. Hor zian oso borrokalari honak, ontsa ja torrixat, bai. Bale, eta igual bataiaren batu irabaziko zuten. Bai. Eta orduan hor da esaten duena Mikelek erregeak etzuela irabazi bataia, baizik eta, hombre. Bale, zentzuako. Beste gente hori. Ez dute esaterik izango beranduegi entretenimendu saio huts bat izan zenik. Hori ez dago esaterik. Hori ez dago esaterik. Esan da gehatzea. Hori ez da historia, hori ez da entretenimentua edo, ez? Ez. Edukia mamilla. Hori, ez que Mikel Laboa esan duzuela, torri xaburura, hau gala horrekoan esan deben, bueno, ez da, bestela, esan bat dut, esan, amama, Ez zuk esan aurretik aldot gauza puntualizau zure inguruan. Bai. Dagozu, ne ustez, kriston gaitasuna, hartu tema bat, kontzeptua bea, eta hori, tebas bat hartu, eta erosin legutatik beste tema bat etateko. Hori dagozu, kriston gaitasuna hortako. Bueno, zuek me bai, ez? Eskerrik asko. Mikel Laboa eran itzuliz, amama eta joan ben kontzertu batera, hasi berri xasanean, ez zenean oso famatua, eta zizan bere lekeiti horrekin, kontau neben. Ez, baina imaginatu ezaketa maira. Bai, hasi zan lekeiti horrekin, garrarmiztuka eta garrasika, eta amamak eta betzekin egin ahotsa berotzen ebilela. Ahotsa berotzen ebilela eta lako baten ja kontzertua txispun. Bueno, hau zan du Mikel Laboa. Ustot repe bat inozula, Bai, nipe bai. Kontauta zeukan. Ja, mierda. Bueno, barkatu. Bueno, gazteenak hori egiten badu. Zarroke beste gauza batzuk, igual, hola. Hori, Ruper bezala kontzertutan. Jo. Gaixo da Ruper. Pizkat egin zuen. Gane gara komentatzen Ruperto bakarka ikusi genula. Eta ondo, Ruper beti ondo. Osea, uno dinoi. Gutarra. Ruper forever. Hombre, bez, hori, zarata horrek ASMR moan aldia konsidero. Era bat. Osa, musikan, musika da, baina musikan parte, baina repertorioan parte. Hori bai, zutik egin zuen kontzertu guztia, Bai. Bai, tabureteri gabe. Hola. Orduan, bere alde hori. Joa. Ja. Vale. Ekuiko da hori 70. Ez, baina horre, hor ate joka. Bai. Euston da ikan kintxakoa dala. Zure itxasek kintxakoa? 76. Bueno, pues hortik. Hortik, 76 ardan. Bai. I esatzu pentsaen japonesan bastante antzakola euskeria batzutan behitu, Zue jasek kintxakoa? Zue jasek kintxakoa? Igual oinatikoak bai. Oinatikoak. Euskeriak ez, oinatikoak? Tolosakoak adibidez? Ez que niko, ez dakit tolosakoak. Zure aita zekintakoa da?
Zekin tatatako, teka da. Bakizu zekartatzen Rupert eta hauekin? Agian, zeuek ezagututa agian, pasatu segurutik. Alako jendea ja hain estereotipizatuta da ona. Ez? Ja, guretzako Rupert da, ikona bat. Eta hola ikuste duzunean da, bere betarrekoekin, bere izkera, bere siberesia, oza, dena da bat. Eta, karo, beti ikusten duzu hor, estenatoki gainean, eta hola, kontzertuak, karo, nola nahiko, a ber, nola esan iraindu gabe, baina laua, zan dezagun. Kontzertua laua, hori ez da iraina. Zan dezagun, lo geratzen bazara, ez zaituela esnatuko. Ez da, gongo subidoia, kenduta egunkararen kanta, haren abestu diazuna belarrira. Ostia, orduan, eroiek ordorik ikusteko arazoak. Zati, behin lo hartuta, iatzen iazareko bukatu arte. Eroi aurrekoan komentatu genoa. Eroiek? Eroi etxarte. Bai, eixara. Siesta kontu. Gurekin. Bai, Robertorekin bai. Orduan, nola ikusten duzunean, alako jendia, eta ja ezagutzen duzula hortik, imaginatzea beste goera, ez dakit, pijama jantzita reno handi baten irudiakan pijama bat. Permanent turist jarten duen kaka egiten. Pijama bat. Permanent turist, hori da. Hain ikustat, Ruperrek badakola bere buruatik barriteko gaitasuna. Hori bai. Bai, nola gitu? Horrati da unien, bai, botatzeitu batzuk, nahiera kanta da kantartean. Bai. Autobarrea praktikatzen dago? Auto zer? Autobarrea, bere buruei buruzko burukeriak? Bai, bere... Segurazki bizitza osoan ez du inork irandu. Ez? Da, hain... Ruperrek bai. Zaila da beha iraintzea. Eta beak, bat ezen nik esaten nuen, beak beste inor. Iraindu o... Ez dakit pizkat presionatu, ez dutu arazti. Bai, guk hemen egiten duguna. Bai. Beak ez du egiten. Ez. Baina inkluso ikusten zaionean... Gauzatzukin ez dagoela adoz. Ez. Beti esaten du hitz politekin. Guztiz. Brian Currinen albokoa. Osa, beti gatazka bideratzeko pertsona egokia. Facilitatzaia. Oso zuzena, ez? Bai. Ez dut ikusten, ez dut imaginekin azarre. Ez, hori da. Gero galdetu barko zaio, bere etxean, porque bakigu. Bai, etxean. Ze sorpresak ematen duen bizitzak. Hori bisa da, bai. Ja. Manetzen genuen, zuen herriko... Bai, goratzen naiz. Historia eta gozei. Bai, egon da nau. Ez que Ruperren lagun bat, da nire ezagun bat, eta esan dozkun Ruperren beak bialketan nebela bere buruari buruzko memiak. Bere buruari buruzko memeak? Memeak, bai, estilo... Euskalki guztiak hitz egiten dituen pertsona eta bere foto bat, eta hola. Automemeak. Bai. Bere burua, norberaren burua azparra egitea arte bada, nik uste hori dela... Osa, muga bat bizitzan. Osa, ez alenean gai... Bai, guztiz. Arazo botogor, bai, terapia. Ja. Terapia. Guk horregatik badazpada beste bizkarrera egiten dugu barre, ez? Bai. Osa, kagu nivel hortaz gaizten. Aldala. Autobarrera. Bueno. Zuek gaizarete edo zertaz barritxeko zuei buruz. O bada horat gaien bat, arantzatxo batekin edo. Gaia ez dakit. Akilesen tendoia. Arrizar. Beste podcast baten esan, Akilesen taloia, da tendoia, barkatu. Taloia, ez tendoia. Akilesen tendoia. Bai, hori da. Zatik aipatu bihu beti programaretan brat. Ezin ju programa pasau brat aipatu barik? Zina brat? Akiles... Akiles. Eginegoena zinean. Brad Pitt. Hauzukala armadura bat kartodizkoa bezala. Hora, zira guztena eta buena korrika ditzen tipua, eta armadurek isako mobiu plastikozkoa izango bazamura. Plastikozkoa zala, bai. Ostia, zu Brad Pitt hola ikusi un erdi pelotetan, eta fijatu zinen kartezko hortan, Kevin, ez? Kevin, pectorali begira hola gola bera. Eta ipurri jarketan da, bai. Bai. Ega zan guapo zegoen, film hortan, Bai. Pordixek usteixako? Baina gauzat. Igual hau da bilde generaiten entretenimentu utxalea. Igual, nun dau edukia. Bai. Akiles gaur egun balitxeka eseko izango zen? Seguramente bai, Akiles seguruen inmortala izan, ez? Bai. Eta gaur egun inmortala izateko gertuen... Oiek.
bai, proiektu komunista baldin bazauz, zara nolabait proiektu universal baten partaide moan, ez? Osea, ez etorkizun handiko proiektu delako, ezik eta aldarrikatzen dutela dela oso trascendentala bezala, ez? Bai, eta frakasatzen duenean, mende batera berriz bir sortuko dela bere errautxetatik. Ja, komunismoa... Bueno, ez dakita, igual ez, Bueno, betirako ez da izango, proiektu hori ez, Hemendik bosten urtetara igual ya... Hombre, berez, eskerreko proiektu eraldatzaile guztiak, helburu nagusia da, bueno, ez, orain, agian nire buruarekin ez nago doz. Esaten joan bere burua desegitea. Ez, karo, ja, lortu zulako, baina... Historiak agian esaten digu... Igual ez zaudea doz, Ja behin hor zaudela, zertako jomonez, ja, venga, tu genez gozo. Bai. Bueno, korporatibismorako joera. Bai. Dano daukagu, hau berandu egia espaldia zen, gero dekadentzia joan ginen, baina ez duguna utzi bez. Hori, Greziarrek uste zuten zirkular zala zea eraldaketa politikoa. Zagoela demokrazia, demokrazia ekizala pikin bat, krisian sartze zala, torte zala famazko dun tipo bat, eta autokraziaten bihurtze zala, autokrazia hori berrio degenera bitxe zala, ez da egiteta, beti ziklo bat zala historia politikoa. Berdin da egiten zenun? Bai, igual da, bai. Osa, ziklo bat dana da. Osa, carpe diem, ez? Momentua bizi, porque berdin da egin gauzun, gero torreko putakumen bat, iztoratuko du hau. Eta orduan, Grezia ondion ziklo hortan dago, sartuta, gaur egun. Ja, ez dakit. Ziklo, ez dut... Gaur egun zer da? Diktadura da, autokrazia da... Uste hori xaizan doina, gaur egun gauzela berreo diktadurara bidean. Mierda! Diktadura eta gero. Torreko gara berreo demokrazia. Jo, nila disfruta de nebila, demokrazian onura danetaz. Ja, hori gisa da. Jo hemen zerbezia eraten. Pues si H. Bildu irabaztekotan do. Ja. Ze teoria klase da hori. En plan, joera mundiala, en plan Trump eta Putin da, hauek. Oiek. Eta se acabó la fiesta eta olakoa. Salf. Y, por cierto, Ruperrekin bukatzeko. Ruperrek egiko dago internetez. Sí, besaran bizira. Ze kompainia. Badu eta badakit. Eta ze kompainia. Ruter Ordorika. Ondo karri eta... Edo Martin Rutherkin. Esanik ere, bai, karo. Vale, ya está. Izar, ointxe, venga, esan. Horpegira, gauza horpegira esan. Ez dala humoreskoa bez programa hau. Horrekoan, igual ez da oso zuzena. Zer? Txiste bat. Seguramente Baizen nik dislexia toke bat badakot batzutan. Vale, orduan hortik aldozu. Orduan dakot bandera berdea esateko. Edo zen gauza esateko. Naieran, ez da lehen aldia egiten duzuna, ere. Ja, igual ez. Zer esaten dau, mago dislexiko batek. Txatan. Ez da hona. Bueno, guztu usat, bat ez be, nire txistia eta gero zuge gehiatuzta zuge izki, eta derrepende hori bota oso, eta hona jazta, parez pare alga. Horrek atuta guz. Osongi, gaztiak. Bueno. Zer mogu jankak, ondo? Jankak. Zer? Jankak. Barkatu? Ez duzu asko jaten? Jankak. Jan, asko, janka. Asko jan da jankak. Bai, janka. Betekaia. Ni ez da gotu joera asko. Zeri jan eta ez saltza hor, bost ordutan da jan. Ja. Gaizkiz geratzeko zeniden aurrian. Porque ez dela esango dizu norbaitek. Jan gehiago. Ja. Bai, nik aukeratzen dut gaizki geratzea. Gaizki geratzea? Gaizki geratzea. Geratzea. Bai, autorregula ginen naiz eta saiatzen naiz askoz jaten. Behin ez dut lortu, Orduan, bestek nola jatuten begira. Bai. Nik janka itzen dut. Jan asko eta, bai. Bueno. Ondo, familia eta gauzaiek? Bai. Ondo moldantza, familia? Horten amama barik, utxunetxua. Hori izate da, lehenengo gabona pasau arte... Dolua. Bai, ondio gabona. Vale, ya está. Orduan gabona pasatu dolua egin ja. Ya está. Txispun. Vale, ondo. Askar. Bueno, eso. Ritualak. A ver, nik gabonak guztain zaizkit, jai dauka dalako. Jai lanetik. Oporrak. Bai, bueno, berez lanen abil, baina beste lana. Bai, gero nahi familia kontuak eta, bueno, a ver. Ja. Ez. Ez jatzu guztai, ez la familia. Neko garri gatu da. Ja. Familia kontua, ez? Bueno, a ver. Hor daude, ez? Nahiago dut, irabazterateatzen gara, zelaira, beti zinda. Zintzeroki, nahiago dut, hau espero dut familiako bateko bentzuten badu esartzea personalki, baina nahiago dut portaventurira joan,
Gabonetako Baskari da fari baina. Familiakin baino. Hombre, claro, eta nik nahiago dut joan... Nola? No. Ostras, portaventura, esatia, zeramongo nahiago dut joatia, ez tegit, infernura, familiakin egotia baina, Mars pasa baina, portaventurara. Zue bai, orduan? Jo, nifango nintzen portaventurara. Orduan zue familiakin bakotzu gauzatxuak, ez? Ez, baina portaventura de guai dau. Ez? Beste adibide bat jarri. Barkatu. Ez duzu bukatu. Ez dut bukatu, ez dut bukatu? Zezauzu? Ez duzu bukatu esaten? Bai, bukatu da, hau? Ni bukatu, hau? Naixo da, fatia portaventura. Nik inot bukatu eta zuk inozu bukatu, nik ezagotena. Ez, nik inot nire terrenora ekarri. Zuek zarei portaventura saleak? Nik joango naiz. Joango zara edo? Kau, zu adina zauz, ez? Bai. Zu adina zauz. Aita txito. Ez bakarrik. Ja. Eta zer zara, esaz estiloko aita portaventurerua zara? Eta montatzen dana, hau pase bip hauek erosten dituena, edo ez? Joderi. Osea, umeekin berein espitosismo maia handitzen duen leku batera, jendez beteta, eta gainera jaz basa integratzen, ja. Sufrimendoaren sozializazioa boskatu genuen bere gara HB-en, baina... Eta zer irten zen? Irabazi. Irabazi zuen hildogak. Eta esun funtzionatu. Beraz, ez gara jaio sufritzen egoteko. Beraz, Ramon Bichiflein, eta... Bichiflein ez. Tutukisplas. Bichiflein. Danea. Estatu batuar izan aurretiko hori mendebaldeko kultura hortako espektakuluak... Antzerki estiloko espektakuluak, cowboysak, teiatutatik botatzen eta gauza hor, ez dakit hori. Eta dituzte horiek? Lehen bai. Bai? Aspaldi batian. Baleike? Ni aspaldian ez fameina. Ja. Zango izut? Bai, simaz. Ni horra fago nintzen zuzede manintzen, a muerte. Honentzarok ekarri du? Honentzarok? Bai, zuiz ekarri zuen. Honentzarok portaventurarako bidaia? Bai. Kasualia ez? Bai. Osa, gai atera duta. Zu portaventurara zoia zai? Testualki. Bale. Eso es, bai. Ostras. Ebarik ezagutzen dut bat ligatu bintzuna, Portaventuran, zehazki, kauboien zean terrenuan. Bera. Baizulako izena horrek, Far West, edo. Bai, mendebalde urruna. Nola, ez dakit, tio bigo raro bat erola bueltak emuten dagoena. Ez zuen onde ikusten, mareatuta, ez? Ez dakit, baina gogoratzen dut. Tabernan bezala, goizeko, ez? Eskua mute itxizian. Bai, ikasbidaian junginan. Ezagutzen zian, aurretik bai aliau barik eusen. Eta holako barraka baten bueltak abitzela? Ez dakit. Baina, barrakatik geitxi eta eskua mundu hau jasen. Bai? Ze polita. Osti, hor barrakan zauze Nik ez. Klasiko batek. Hostia, zelako bizto bisa polilla gisa. Bai. Igual aurreko gabetik aliauta usen da nintzen enterau izan leke. Baina nire fantasian, tio igual, ez dakit pasau zen. Ze fantasia edazkasun, Ja, bai, izan leke. Orduan, tripan tximeleta gauko ziluzten, eta gero hor bueltak ebilita gero, ja tximeleta mareuta, ez? Ja, igual. Tripan tximeleta gizatea, baina gauza nazkarrea horik, ikusi aldi duzu tximeleta potoluak. Ze bitxo nazkarrea dira. Bueno, etasun osoz, hemen saio hontan animali guztiekiko, respetu zitzaten dugu. Bale, hori izaten duzu dakotzulako lagunak norren, ez? Bare bai. Gaueko tximeleten inguruen zabiz, potoloak eta ietxu da. Potoloak, tximeleta potoloak. Metafora bada, aixi, Isabela tximeleta. Ja, bueno, baina, oinarri historikoren bat izango du, Bai, hombre, izango dau. Bai? Bai. Hipotesirik badako zuen? Ez, zu maite mintzen zinean. Ez, orain, bezik eta lehen. Lehen hori da. Bai, maite mintzen zinean lehen. Ez utzara ikusten gai maite mintzeko orain. Hondik ez duzu, abestiaren letras duzu amaitu, ez? Nien ez gai bertxolari esateko. Hau zela boikendo. Gaia jartzeko, bai? Bai, gaia jartzeko, bai. Lehen maite zinean, izar, hiru bertxotan, edezun doietan. Zergatik tximeletak urdaien. Galdea zuri inotzut. Etzaren gai maite mintzeko gaur egun. Le baina gutxiago. Nik ulertzo maite mintzi dela proiekzioa desala, ez? Bestean gan ikustia zure alderdi ona bezala idealizatuta, eta orduan zure burua geho eta gehiago landu, geho eta gutxiago maitentzeza. Maite mintzeza. Maitasuna... Bai. Onanismoan... Niko galdetu diot, behin batei galdetu nion, batei da nire teraputeri. Gema, una cosa. Y entonces,
galde erdeaz egiten dueak, baina orduan zure burua gero eta gehiago landu, gero eta gutxiago maite mintzeza eta begez haustan. Bai, oso ondo, Aimar. Zu bai distipulo ona. Eta nik orduan, bale, ulreketot. Distipulo zautzen? Ez, hoi oinaz maut. Baina, bueno, pilima da epikuo izateko nahiz kursua. Bai, Ja, nire guztot esetz, gainera, nire guztot enamorek esarela zure kontrako bat, gutxi espero zun persona bat, arritu morek esaren, personaje hau, ez? Bai, kompatibilia, zu guzti duzu diferentzian hortan, zuk itzalian dakotzun faseta horrek eta bestiak azalien dakona, eta orduan, klink horren gantxoa bezala. Jode, orduan fondo, ze persona denak iguala gara. Fondo, zela. Fondo guan bai. Gano daku faseta igualak desarrollauta edo desarrollatzeke. Ez diferentiak. Orduan, ja, baina. Ez, bai, iguala. A ber, nik uste maite mintzia, bate bat asko gorrotatzeo zumunia moan, proiekte dozula zure gabeziak bestiengan. Maite mintzia iguala, baina idealizazio. Horrek ez da gure esan, gauza maite mintzia eta besta maitatzeko gaitasuna. Difentia. Ja, bai guztiz. Vale, bueno. Baina esan da beratzen da. Bai, ez dakit esan hortaz. Bai, ez guztuan engon zu entzuten, baina... Zela iritsi zeizu. Ez nago... Zerrek errazon natzen dizu? Nago adoz, eta ez nago kontra. Dimbo. Bai. Bueno, urrengorako ausnartu etxen, eta etorriko zara. Eiak bezala ausnartu eta etorriko niz. Oso, ondo. Olentzero maiteko duzu eta ze? Olentzero maiteko... falda bat, bai, falda zela esaten da euskera. Faldia. Ez que soineko bat ortexat, baina gona bat etxaten gustau, eta jazta. Eta frakatxo batzuk, kamisetat, ondo. Eta ropa, Bai, ja, bai. Hola, gode, Bai, Pausa kulero dira, Negisa da. Kuleroa kaltzetinak eta guardasolia. Urtero. Joder. Zitzen dut izan. Zurekin gaude. Muak. Horrengoan... Olentzerok orduan ez da oro jaki, ez? Ez daki zure guztua zintzu dian? Edo naita eman dizu... Ez que toko usat tiak inoz. Ez que lagun eskutua egin du etxean. Baina, a ver. Bueno, olentzero. Olentzerok, eta olentzero, toko usaten olentzerok. Normalian, ez da erosten besti guztekin xakon gauza, ez da beri guztekin xakon gauza. Hori pasagin xatzua. Claro, tokatu zaiz olentzero txik. Olentzero txik. Ja. Zure xe? Ni gazta bat intxaurrekin. Ondo? Bai. Joder, gaztako garestia dia? Horregatik, ba. Gazta osua? Osa, plan... Osua, bai, osua. Bai. Urte osorako, alimentua. Bai, eskatutakoa ekarri dit. Oin kolapsua iristen bada, zuk irango zu? Bueno. Pare bat azteo. Ja, gisa da. Bueno, komuniko pela bezaztu, Nahikoa. Bueno, baina lauzarete etxian, Ez nirea da, ze hostia. Familia deus estatu behar da. Naizta, oendik ez garen ingai izan. Hola ez. Nire lagun batek bat. eraman zuen azerrira gazta zati bat, idia zabal zati bat, eta pentsatu zuten jaboia azala, eta dutxarako erabili zuten. Seixo? Oie, gisa da. Oso, buena. Sekula gaztarik ez bozu ikusi, edo ez pintzat estilo hortakoa, ze pentsa egin duzu dara. Ja, hombre, eta lehendaiziko gazta baldin badaga frantzesek ituten gauza ustel hori. Ja. Urdina. Eta horiek. Ja. Eta kepa. Bueno, eta? Nebi janaria. Bai? Bai, Nafarroako produktuak. Errigora? Errigorako saskia? Ez, bale, ez segi barkatu. A ver, hori, a ver. Ez errigora, ez dakizu ezer dan? Sakondu hortan mesez. Ni, Kemine arritzeko gaitasuna hortu zarren buruzoia desain zabala da. Vale, bai, errigorakok. Bai, janaixa. Vale. A ver, eske, ni gurotena da, zela gure entzuliak, ez etara erdiko bilatza. Gura, a ver, eske ez dut, en gure nahi ona iristia, baina, vale, jazta, zuek behartu diazu ona iristia. Gure entzuliak, bakitzu, eta esan du hemen 2 baino gixotan, tontuak diela. Horro ni batutan hartzen dut rola, gauza simple batzu galdetzeko, zatik gure entzuliak... Azaltzeko? Bai, azaltzeko, ez da, oza, zimaz da, herrian pentsatzen. Bueno, toda, bai, hola, ez dakik alkatxofak eta tomatia eta hola gauzak. Eta 250 €. Ondo. Benetan be? Bai. Sobra. Hola, gordin? 250 € billetetan.
5 bilete orduan. Baina hori egiten da. Oso ondo, zer lezeketun. Guau, bai, zer? Ez da egiten 16 urtetik bera, dola. Bai, segun zure garapen kognitua. Ez nik esan nahi, baina... Ja, hori da, igual, Aimorfan etxetik ja. Horrekin dakazu sarrera. Jonda nago, enez gulosoen bizia. Ez? Seguro? Ez. Baina, egia da... Ondion... Ez, baina ondion familiatik genez separatu zen, nahiakin bizinez, eta bianko ere gotekin. Vale. Eta nahiak eman dizkizu barrunte horretu marpago? Amane, esto ez teguten dio. De hecho, nik ematen dio behari. Kobratzen dite alkilera. Beha nada etxea. Coño. Vamos, ondo, bakizten opariak, Joder. Bai, ez dakit, a ver. Joder, nire jo nintzen olentzerona, hau konta baldin mot esan, Azkenen guadez jo nintzenean olentzerona, oza, plan, oinatiko ofiziala, herri eskolakoa eta ez, edo ikastolakoa, ez. Oinatiko udaletxearen olentzerua. Bueno, beste gauza bat, oinatik lehen egotezean bi. Presuena eta bestia. Klasiko. Bai, bueno, ja gaur egun bat. Eta... Ja, gara, estaban espresorik. Akordek izan horrekin, Aimar. Egote ziala violentzero. Bai. Bat presuena lekoa eta bestia... Bai. Hori da, bat presuena lekoa eta bestia... Bestia bez. Bestia presuen kontrakoa. Bueno, ja neukan... Presuen kontrakoa nada, porque ez duzu presorik nahi. Hori da, bai, klaro. Eta presuen aldekua txarra, zauz presuen alde. Barkatu, Ez, gaina horren ari ezagutu ez bukaeran neska bat, da biena ikasten master bat, nun lantzen ari da presondegiera abolizioa. Gai bezala, ez da borrofia. Ondo, ez batik ez. Bai, eta igual kartzela guztiak ezabatu? Bai, kartzela sistemera abolizioa eta beste sistema batzuk. Bai, eta orduan Joker nun sartu diezu. Joker da Marveleko zea bat. Bueno, baina... Ja, ulertzen gara, bale. Joker guztia. Bakizu zenbait Joker dauzen... Galtu behar. Joker, gaur egun Joker ona da, ez? Jakin Phoenixena. Azken filmetan, bai. Bueno, empatia sortzen dizu. Bai. Bat ez be, proletalgoan, edo herrian, edo desjabetuetan. Antisistemat kutsu hori dako. Bai. Zeiten duzu, bai, ez da politizatua, ez? Ez dauka diskurtso politikorik eta kontzientzia politikorik, baina ja bakarrik behan kokapena eta behan egoera eta bere... Claro, eske gaizki pasasun, tipoak. Bai. Eta instituzio burgesek ez zioten lagundu baina. Ez. Horti da, Torkio. Bai, hombre. Hortik eta gero trauma familiarek eta horrela. Bai, anaiaren. Betu Luigi Mangione. Bai. Horrei buruz hitzein genuen? Ez. Bale, venga. Garatu tezia. Guak gaixa da hori, zetaz du karri lehen. Ez du karri, ez gari. Aldo titxi olentzeron parentesia eta ero jarraituko Luigi Mangionekin. Bajun nintzen olentzerona, nekixenian olentzero ziala, beste bi hoiek... Bai, egual 10 urtekin, ez? Baina karameloak emutenen da igoen nintzen. Eta nire horren egin mutikotxo bat, jota xalaua, loan 5 urtekoa hola. Eta ni hor, nik belarrixe jarrenen da entzunin ez eskatu dutzen da. Eskatu dutzen baloi bat, eta txikle bat. Txikle bat. Baina, hola, potoloa. Barruan beste txikle bat dakaten noritakoa. Eskatu dutzen, boni burot baloia, eta txiklea. Hostia, bastante modesto, Eta ni hor, betzia marrutekin, xalau, eta ni berrume. Zune zen nion eman, txikle. Bai. Etori. Txikle trafikoa. Luigi Mangione, edo Luis Comilón gazteraraz. Bueno, bai, Luis Comilón. Arrazoi. Guapoa da, tipa. Ze fantasia paso da honekin. Ni ados nago. Ze riparrea dakan, Bueno, hori, bai, nebien hortan, baina, hortasun, bai. Pues bueno, hori. Bueno, txoin, claro. Enbardu gariketa, Ebinearen izenean. Zein da Luigi Mangione? Ni bakitzen nun kontuatu nintzen hau, aurrukoan beste podcast baten egon nintzen, eta han esan zidaten... Zer izan, porzetu bitzen? Guri izan esan gabe? Zio podcast, a ber. Ezin dute zen. Ezin dute zen? Ez. Haunek egite duen gauza guztiak ezin dira esan? Ez, ni dago ne bizitza intimo. Hollywooden parte hartu dela, ezin da esan filma estrenatu arte. Horren podcastismoan... Luigi Mangione da italo-amerikar bat, kontuz. Italo-amerikarra. Al Pacino, ezela. Al Pacino bezala. No? Bai. Edo... Bueno... Eta... Ez dakigu gehiago. Ez que pratek egiten du beste peli baten roi hori. Italiarrarena... Italo-amerikarra, bai, hola, mafioso bat. Bai? Brad mafioso? Bai. Beritxurakin? Bai, gaina bukatzen da pelia esaten Amerika negozio bat da, holako zuz.
Amerika ez da nazio bat. Amerika negozio bat da. Bai, da, braten film antolizenia. Tori zaten da mafioso batek? Bai, ez dakit. Brat. Eta orduan, 3 dimentsiotako makina badako, Nork? Honek. Luigi Mangione? Bai, dago 3 dimentsiotako makina bat. Bai. Hori da. Bai. Etza horren informa. Arrazoina. Dago makina bat. Hiru dimentsio. 3 dimentsiotako makina. Horrek egin jau pistolia. Bai. Pistol zartu du balak. Bala bakoitzian kontzeptu bat idatzi hau. Bai, hori nahi. Eta kontzeptu horrek eukan erlazionauta, seguro enpresak ezestatzen dotzuenean dirua katastrofe bateatik edo zen arrazoiatik, esaten dotzuen ukazio hortan esaten dotzuen hitzak. Adibidez? Esan... gaztelera ez hortu xat. Puta comida. Rechazar. Hola, defender, rechazar. No sé qué, bai. Ez da gitu euskez hori izaten? Ez... Ja, ni bez. Ez da, esan nahi zuen, seguro probak euren artian esaten dagoena, euren joder, txat. Jerga. Bai. Jerga. Euren... Bueno, ulertzen da, bai. Oiek, Bueno, total, burgues bat akaba ahora. United Healthcare. Burgues bat. Bai. Burguesa bera. Burguesa... Baina, burgues top, burgues. Burguesiaren barruan, ez da gehi. Osea, txolotu dute McDonald's batean bazkaltzen. Ze burgues klasea. Bai. Beak hil dauena. Da burguesa. Bai. Thompson. Bai. No? Bueno, ez dakit, bai. Bueno, ez dutako osasun seguru etxerik handina. Handina, tekinen geixen dako zer buruzagia. CAO. Bai, CAO hori da. Bai. Ja. Bueno. Tiros, eta gero junda bere patinet elektrikoan hor. Bueno, ez duela ez da zebat hori egiten. Eta itxura danez, tipua geukan asmua, tipua, hau hau akabo, eta bere gainean botateko monopoliko bilete faltso batzuk. Baina nerbixuekin aztu inxakon. Tirua botata, monopatinean pirauzen. Hola. Che Guevara berria bai, baina dena ezin da. Dena ezin da. Eta oin, behan, etorkizuna zertan datza? Bizi arteko kartzela. Polita ez. Hor ez da hori zigorra, ez da. Honen esan da, gero beste CEO oiek asko kendutela bere argazkia LinkedInetik eta hola, ez? Boom! Zein argazkia? Ia baten haien argazkia. Beste norbaitek bereiek hil ez ditzan. Beldurra, imaginatu. Oen arte horiek zeinek ezagutzen zituen, nola hemen, nik esaten baizut, zintzu dira hemen, jo que se. Ja. Osa, burgues horiek zagitzen. Enpresa handietako buruak, dira, Iberdrola eta alakoa, pues bueno, telebistan eta agertzen dialako. Baina beste maila bateko enpresatako buruak, biztaz, gutxik ezagutu ditugu, baina hauek. Bueno, honen jarritu jopuntuan. Oin jala gutxi hartu zen argazki baten, Espainiako estatuko presidentia, Espainiako armagintza enpresetako, igual 30 burgesekin edola, batzala realeko tipo hau. Eta hor, aurpegi danak ikusten zian, bizten. Bai. Ondo hongo zen euren produktua, eureri aplikatzea. No, test dummy. Hori ditzen dira, hola, panpin horiska horiek erabiltzen dituztenak kotxetako istripuak eta probatzeko. Bai. Pues hori, baina haien produktuakin. Fusiltzarrekin. Ez Luigi Mangionena fantasia da bastante, ez? Fantastikoa. Zein behar dugu, borroka armatuaren apologia edo usten dugu. Ja, hori da betiko galdera, Nahi zuet, Ez hor sartu beharko ga, minimoki irratzo jo politizatzeko, nik ustot. Osa, gure pete Ni postu inaiz. Zuek, lehenengo zentzazioa esan, ni postu inintzen. Zuek zer? Postu, eriotza batekin. Hilo pertsona bat, betirako hilina, ukatu inxo bizitza, horredako seguramente behan semealak, eta seguramente Andria, edo iguales. Behintzat, jarri da, eztabaidan normala etzan egoera bat, dala hori, osasun aseguruen, ez dakit, tirania hori. Eta zilegi da hortarako pertsona baten bizitza ukatzea. Karaka bauten da uste izen bat, zeharka urtean. Beste tipuak? Bai. Abai?
Bai. Orduan, talion legearen aldeko azala. Ez, hori ez da talion, begitruk. Ez. Baina bestiak zelak agoten dago, jentia. Jo, ukatu ikamu esatzu ebakuntza bat. Bale, hola gauzak? Bai. Ez da ukatu igual pintxazo bako zu, eta ez dakize, o jo que se, Ez, osasun segurua da. Osasun. Bai. Han privatu denez dena, gainera. Osasun seguruak eta ukatu... Puedela! Bittira eta hori ba, ostiratxo... Ratatatatata. Hori ukatzean eta ukatu, defenditu, no seke, esan euren lema, jende ukatzeko ebakuntzak eta tratamenduak eta hori dana. Igual, zoiaz apendicitis batekin, eta de repente dakotzu peritonitis. Eta hori eta gero, baina aukeratu biozu edo erraustu edo lurperatu, ez? Baina hor mandinga dago, hor gauzatxo daude, irakurri zuen 286aren teoria. Ez? Ez? Bai. Konspirazioa, ez? A ver. Hor ja lerrokatzen nahi zara. Bai. Ez orduan ez da nik esaten dutena. Ez, bale, zer da hori? Kontuza? 26 urteko Robin Hood berri honek, bere Twitterren zekan profilan goian jartzen da argazki bat, gurean adibidez agertzen gara, zu gu hostiatzen, airean. Aixeari hostikara bat ematen. Bueno, hori ez dago testigurik, eta gu sufritu benen zurik gara. Bai, testigo ni izan nintzen. Beste batzuen artean. Jehobakoa. Eta honek, zekan argazki montaje bat, 3 argazkikin egin da. Eskerren agertzen zen, bera, hor, selfie moko bat. Erdian agertzen zen, bere bizkarrezurraren radiografia moduko bat. Bai. Zantza, osasun arazoaren bat izan zuen, eta hortik etorko zitzaion txinada. Eta gero eskuinan, da garrantzitsuena, zegoen Brilum. Brilum. Zer da hori? Eta gizu zer den Brilum. Brilum, ez? Pokemon bat. Baixea. Pokemon bat, Pokédexen. Pokédexen da Pokemonen bilduman. Dakana, 286 garren Pokemona. Zenbakia. Vale. Esate zuen, bueno, ze. Oso interesante doia asunto, momentu zondo. Bai, ez bukatu mesez. Geratu horrekin, 286. Vale. Beraz, 286. Hori da, Brilum da, tipo, oio dinosaurio txampiburu bat. Vale, postia. Zue jakite. Vale, igauza bat, irabakizun bat. Bere poteroak ez dakizki. Aldik eta gehien mamitu, azalpen hau, eta aldik eta gehien atzedatu bukaera, ze bidean ja disfrutatzen abil. Vale, Brilum. Gero, Twitterretik atea gabe, tipuak, imaginatzen dut atxilotu zuten arte, argitaratu zituen txio kopurua, zen bat? 286. 286, zehazki. Osa, hor da, kasuia Pokemon bat, eta bere txio kopurua. Hori ja, kasualitateak, bueno, hortxe, Bai. Gero, osasun eskaera baten, osasun laguntza eskaera bati uko egiten diotenean, osasun etxe putakume guztiak, legalki hori uko egin alizateko baztertze kodearen zenbakia, 286. Oso, Isa, dana zaila, zer dainen? 286. 3 kiloa zote dituzu, Isa. Eta gero dago, Bibliaren testamendu zarra. Bai? Hostia. Eta 8 puntu, 6. Haiek oso modernoa ziren, eta ja dezimalak erabetzen zituzten katoliko puto horiek. Vale. Edo bintzat haien ipuña idazti zutenek. Hori, bai. 8.6 versikuloak dio zehazki, hobe da osotasunez dabilen pobrea, bide perversoak hartzen dituen aberatsa baino. Beste bat. Aldo zurrepikatu. Hobe da osotasunez, edo integritate osoz, ibiltzen den, edo dabilen txiroa, bide perversoak, bide gaiztoak, hartzen dituen aberatsa baino. Hori... Ostra, kontuz, Hor ez ditu aipatzen 3 buruan, baina ia. Beraz, ja 3 lotura. 4. Manjonek. Akatuzun beste pajaro hau, Manhattanen. Bai, zoria. Puntu hortan, jartzen mazu Google Mapsen, puntu hori. Bai. Noraino jun, ez? Bai. Gero bera, atxilotu zuten,
beste herri batean Altuna, edo holako ze, emategu pelotaria, baina Altunako McDonald's baten. Antzegon. Bai. Pues bi herri, bi puntu bien arteko distantzia. Berreunda 6 kilometro? Ez. Ai! 286 mila. Mila. Gutxi gora bera. Imposiblia da? Nola ez. Joda, 286 mila. Mila, pero 1000 kilometro. Vale, mila. Mila, no, horrelakoa dira, jankiak. Lau. Da gehiago dago, Bai, ba. McDonald'sen. Guain zarean agertu dira. Bai, ba. Altunako McDonald'sen. Agertu dira zarean berantzon jaten. Zaborra, baina jaten. Eta gero agertu omen dira, bueno, a ver, zarean, bakizue. Zenbat hamburguesa? Faktura, ez, fakturak. Bera jan zuenaren fakturaren argazkiak, eta zenbat ordain duzun? 206 euro, McDonald'sen hori ordaindu bazun, geratu zan... Sentimo. 2,86. 2,86 dolar. 2,86. Ba, ja. Baina bendik ere badago, Jo, Ze, bere lehen guzua. Dana frogatuta dago, edo... Tipo, honek gure honi izan serie bateko protagonistia... Momentuz dana. Bere lehen guzua da Nino Mangione. Nino Mangione. Bai, dena tira izen guapo, bere familian danek. Eta da gainera, Trumpen alderdiko diputatu bat tekinon. Aio Juan. Ostiako baten. Eta neko ezaguna menda, bueno, ez dakit ezaguna edo, ezagun zemaz. Bueno, 2008ko abenduaren 12 arte, imaginatzen dut hori dela, beste honi berun pizkat buruan sartu zion egunean. Ja. Alegia, CAO akatu zuen egunera arte, bai? Bere lenguzoak, badakizu zenbat jarraitzaile zituen Twitterren, zenbat pertsona jarraitzen zituen beak Twitterren, 286. Nola geratzen zara, bere lehenguzua, beste estatu baten bizi dena, fatxa, ez bera bezala, eta justo Twitterren jarraitzen zuen jende kopurua izatea, bere Pokemonaren puntu, osea, zenbaki bera. Bueno, nik hemen bi gauza dagote esateko. Ja, nik bat. Nik bat geixau. Ni 286. Nik bat, zuk esan lehenengo. Bale, nik esan got. Da pixmat Jesus de Nazaret, baina gaur egungoa, ez? Ez nuen esan nahi, baina... Robin Hood, Jesus de Nazaret. Pizkatatzera goginda, hor dago, Eta gero, baita dago beste konspirazio bat, dala monopoliaren inguruan, zauri aurkitu zizkioten biletiak motxilan, gero urduritasunakin hartu zitzaion motatia etxura denez. Bueno, horrek jazaten dago neurtez ez dela Jesus de Nazaret. Jainkoari zitzaion naztuko ez. Ba, ikusi nahiko nuni Jesus kapitalismo betean bizitzen. Bota edezala lehenengo harria, bekatu bat egin duenak, Jesus ere ez dala libratzen, kontuz. Vale, jarritu. 28 garren kapitula, 6 garren bersikula. Horia. Aimarren. Zaira. Monopolixak dauz beste konspirazio batzuk, eta monopolixan ez da gizarri jamozu, zoiaz kartzelara. Bai. Eta bere buru bezala ez da gizarrin jago, eta kartzelara falta. Bera. Salotura ona. Tipo, jolasten da bil. Ez dakit. Zan naizun, Ja. Bueno, Mangione. Bai, nik neugan bi gauzazeko, eta aztu inxet. Mierda. Txerixo? Bai. Ez bengetan. Que pena. Bueno, bat, da, ostra, hemen daun mamia. Ja. Movida konspiranoikoak, oza, peña konspiranoikoak olako materiala baska iturri interesgarria da, ez? Lana dago, Ja, claro, ikusi du. Hori alde batetik, eta bigarren aldetik, hori da nik proiektu baten kritika bat neretik kanpora. Eta bigarrena. Goratzen zaten hemen egun baten itzien genuen sinkronizidea inguruan. Kontuz, Nien ez akordaiken. Bale, sinkronizidea inguruan, no? Itzien genuen oso azaletik. Zer da sinkronizidea? Kasualidadea, kausalidadea. Badakitzu, por cierto, parentesi bat igurota. Ileket? Fantasia. Elekezu. Claro, noski. Badakitzu, sinkronizidea programa hortan aipatzen egon ginean sinkronizidea ne lagun bat fabrikan ebilen hau entzuten programia, ez? Eta momentu baten San Fermin aipatu genuen, ez? Bale, beak entzun zuen hemen San Fermin, programa bukatu zen, jarri zuen SA,
ez da sozial alkoholika, eta justo behan kantu bat, gora San Fermin, behan kantua, San Ferminen inguruan, jarraitu zuen Femitxean, fabrikatik irten zen, eta kanpoan kamioi bat, eta zagartzen zuen kamioien. San Fermin? Ez, berrunda lauta zei, ez bromea, bai, San Fermin, bai, sin más. Jo, Ikusten? Osa, ulertu oso, ez? Ja. Kontua da, sinistu inbar dela. Gu horrein fedegabea ginen, baina sinistu behar da, fede ariketa bat bada, ez? Pizka, lanare badu, Ja, bat Zari dut, hemen ikerketa lan polita dago. Hostia. Burutu bat zaizu tipoaren lenguzo, bueno, claro, saguna badin bada. Ez, eta iuzu zuia zaude horrekin, eta esate zuen. Hau esaten duen Twitterren, eta gero ikusten duzu zenbakia, eta zitrutate. Arkezkenan, bila basabitz aurkituko dituzu, ez? Kasualidadiak. Seguro? Igual behan zabor poltsan ikauzi hor kontatzen hasi, berreundala eta 6 zabor obiektu. Berreundala eta 6 da, zazpi. Ja, edo amaika. Ez. Hemen landuta dago, Bai. Bai, zenbaki guapoa, guztu duzet. Zuek adoz hau zei inauenakin, ozer? Osa, nik ulertu ditzen dut. Zu nahi ez duzuna da bakarrik hartzela jun. Nik ulertu ditzen dut, zein. Kao, zuia esan duzu, aldeko zure apologia indozu. Nik duten agura ni bakarri fatiak azela, orda zuek esan. Baina, a ber. Honen izen burua hortik jumar dula. Baina gara, bi identitate sexual ezberdinetako pertsonak, eta bi genero ezberdinetakoak. Bueno, ez dakizu hori, Aimar. Hori... Babit gauzak esaten... Txoin, zu emako miesa? Bueno, asterizko jarriko. Osa, nire buruan etorkizuna da genero, ordan. Bueno, nahi jaixo naiz... ordan. Garai baten, bai... Gauzat, atxilotzen gai justenean orduan, poliziak, imagino, atxilotzen gai justenean, hemen apologia jaten, ez, violentzena. Eta ordan ze, zuketzatu zu, ez, nik genero bariko etorkizuna emestot, beraz, sartu Kevinen zelda berdinean. Zeiku fango ginen bi kartzela diferente eta ulerketze duzu, ez ginen junto hango. Horri buruz nabil. Horrek ez nahi dut esan, berdin dala nik koinze apologia egin, total, zu bakarri zoiaz kartzela. Ni en todo caso, asikin fango nintzen. Vale. Ulerketze duzu? Bai, ez que, ostras, buelta unduzia mundu eta horra jateko, zentilot. Bai. Ja. Bueno, pues alako jende sola garriako, Ostras, ez que estatu batuetan, gaina itxura danez, kompainia honek, zela da, nesuke healthcare. Bai. Healthcare. Azkenengo urteetan eukitxun irabazizak izan dira, izimat bilioi. Bueno, lana ondo indan señale. Ez dia izango 286 milioi. Eta, Ez. 286 milioi. Izimat bilioi, eta klaro, diru hori aldozu lortu. Ez da bilioi, Estatu batutan... Estatutan diferentia dira bilioiak. Bioi bada 1.000 milioi, ez? Hori. Bala, baina ez da gizen bat 1.000 milioi euro, ez? Bai, ez da gizen bat 1.000 milioi gehiago. Konzan urtean konparota, orduan. Hori zela lortu daue, aparte afiliatuko puru eixo dugu dara, tratamendun ukazioak eta begoruntza fandia. Geroz eta ez zela zaten da eskrupulo gutxi udako, jende ukatzeko gauzak. Ideologikoki oso lerrokatuta ikusten zaitut, Ni osasungintza publikoaren alde nago. Hori da zure iragan erizain gaitzesten duzu. Ja, esango digu, lana langilek sortzen dutela, eta ez enpresaren jabek. Ja. Hortik jarraituta. Bai, hola jarraitzen. Baina gauza bat, zuzabitzoin apologia egin osasungintzana, eta zuzara erizain zure rola abandona usauela filosofian alde. Osa, erizain bezala behitu zenbat bizita salbatzen zegoen, nik ez dakit filosofo bezala. Eta jendea... Filosofo bezala zero. Zero, ez? Inkluso igual jentia hil, depresiño batik eta suizidio raigunda. Eskori, irakaslea... Nera behi Platon erakustera. Hori, irakasleak beti zaten da, ez? Mundu honek berdin berri jarraituko zula aurrera irakasle gabe. Zoko hori uste duzu, bai. Bueno... bizitzaren historiari erreparatuta, uste dute egi verdadero dela, ez? Bai, ja igual bai. Zango nuke? Hori oximoron bada. Oximoron? Egi verdaderoa da, ja. Bueno, ez da, igual ez da. Oximoron ez da... Haue, komento gabe, tio. Oximorona ez da zerbait imposiblea edo kontrakoa plan... Elur beltza, eta alakoak. Elur beltza. Ez que beti konfunditzen ez. Ez da, elur zuria eta belar berdea dan, edo elur beltza dan, oximorona. Igual, zuk esan, normalian hemen arrazioa egin duzu. Oxi da, bai, ez? Bai? Oxi da, bai. Greziako referenduman ez alzan oxiren aldekoa. Ez dakit. Ediko, Europar Batasunatik ateatzekoa. Eta moron, deno dakigunez grezieraz. Moron da, ingelesez, eta ingelesa dator latinetik. Ja. Bueno, ez dator monostik gorez. Baina klasiko horretik, moron da tonto edo...
Moron, you are a fucking tonto moron. totala. Moron, tonto da. Sí, moron. Bai, moron. Igual moro hitza gaztelerazko urte datu. Nik uste urte atorrelare bai, Plan tonto, hauek tonto. Kontuz, kontuz, oin bai. Ez, gaztelerazko hitza moro beti izan da despektiboa, ez? Osa, euren artean, marroki batzuk euren artean moro ez dira deitzen. Lagunekin beti biltzen ez, hola, ez? Ez, baina da gaztelerazko hitz bat, ez? Bueno, ez dakot ideia zipitzik. Ja, baina por segaso berba, ez? Hori da. Bai, oso ondo. Bai, oso ondo. Ni moro ez, baina nomo bai. Nomo? Nomo zitzen en un momento baten. Nomo da hitza, ez? A ver, Robin Hood honena ostean, edo zein geratuko da pringatu baten pare, bere alboan. Ja, saber nor dakan irudimentsituako inprimagailu bat, azteko. Baina baude beste artista batzuk, Pokemon izena duen beste herri batean, hemen apuntutut, Don Jemon. Don Jemon. Ez dakitola hor jatzen den, Herberetan. Bakizu lehen Holanda itzen genion, bere buruari ja... Holanda. Bai, Herbere. Bere buruari ez dio Herbere ditzen, ez, eurak? Bai. Bai? Zezatek Herbere. Bai. Bara. Herbereetako egoaldean dago Pokemon izan duen herri hortan. Eta drogea eskutatzeko niko gai behintzatu gain arte inoiz entzunez nuen bide bat topatu zuen. Horko artista bat. Bai. Karabanan? Ez. Ez, obia. Kontua da, Juan Zelaan, ja fitxaute izango zuten Maderoek, Herberetako Maderoek. Eta bere txera jun, han egon ziren harakatzen, eta mandanga topatu zuten. Baina gero, hango Madero bat, han, lobategian zegoela, bengo zen hor bere kandikarazen jolazten, o zain, ez beste Maderoen zain, eta zan zuen. Tipo batek, zergatiak bere lobategian, nomo bat. Nomo bat. Tipo Ameli. Ameliren nomoa. Ameliren, bai. Ameliren nomoa. Estilo hori. Bitiko jardinetako. Bai, hori. Yankee edakatena, porque hemen ez dago. Bueno, bai, hemen flipauren batek izango du, ez? Nomoren batek. Bai. Ameliren albokalteak izango dira. Zingo du honek nomo batekin. Eta gero, Aranon. Barruan. MDMAs egindako 2 kiloko nomo bat zekan artista horrek bere lo bategian. Ostras. Eta erutu zitean zoragarrea. Zoragarrea. Izango zara, izango zarena. Baina beti, estiloarekin. Hori egisa da. Bai. Nezela trafikante? Baina, ondo izan da. Ze fardoak eta zeletxe. Nomo bat. Egisa da dozela estiloak gauzak itxeko. Nomo hori, esaten zidan bere lagunara, ez? Ze esaten duzuen belarrira. Ze estilo? Gauzak itxeko estiloak dauzela, hori egisa da. Estilo batzutan... Estilua da batzutan, historia pasaitzeko edo ez pasaitzeko variablea. Vale. Adibidez? Adibidez, Che Guevara zan oso estilosua. Zuk imaginau Che Guevara zatarra izatea, Che Guevara oso guapua zan. Ez da bromia, Ez zuen... Imaginau, ez zara guapua izango, Che Guevara. A ver, heroien artean, heroi etxarte, por supuesto, badakigu oso buen horra gola. Baina beste heroi munduan izan diren heroien artean, zin izan da zatarra. Ja, esko hori da. Egongo da, agian ez du golik eta egin, Pentsao. Ja, esko ez. Eskerrekoak, guaiak, Baina gaur rengo... Mussolini eta ez du balio. Ja, Hitler, Franco, hostia, jota sakarrazia. Bere txikia, no? Franco jota sakarrazia, Franco, bai. A ver, gero, ez da la hori importantiena, ez? Barrukoak importau? Bai. Vale. Baina, a ver, hola, eskerreko bat... Hombre, Argala, heroi bezala, nuke jarriko. Oain, guapo bezala, nuke jarriko. Heroi etxarte? Argala. Argala. Oso gurun junga, be. Baina, eske gabitz epaitzen... Eneko aritza, oso guapoa zan. Bai? Pelikulatik esaten duzu? Bai. Eske pelikula batean hartzen da, justo? Bueno, alakoa, ez? Oinarri historiko handia zeskan, horrek. Bai, segurante. Sabino Aranabe, buen horro, buen, Bueno, ja. Ja, igual ez da baina ez gabitz ikusten eskerreko jentia. Bai. Eneko aritzaz esan eskerrekoa? Euskalduna. Beraz, eskerrekoa, ez? Bai. Gara hartan. Bai. Gutarra, bentsat, ez? Euskalbertzaleak eta hori. Bai. Baina, gabitz epaitzen gaur rengo kanon estetikoen arabera, ez? Ez, a ber. Nola? Venga, epaitu 14. mendeko kanonen arabera... Zazpigarren mendeko beste bat. Epikuroen aurpegia.
Epicuro. Epicuro arpegia ez da ezaguna. Ez da ezaguna? Ez da ezaguna zuretzat, no te jode. Ja, Sokrates etzan oso guapua, hori zaten daue. Eta... Sokrates eskertierra zan? Bastante, bai. Zelake bastante. Sokrates futbolaria, baina bestea. Sokrates eskertierra zan. Sí, a ver, aristokrazian parte zan, privilegiatuen, oza, etzan esklabuan golkotik bizitzan, eta ez zuen hori kritikeien, eta ez zuen SBI-en, hain zuzen be, gente hori dana, oza, esklabuak, eta emakumiak, eta atzerritarrak emantzipaileko. Defendio ineri horpegira, Sokrates eskertierra zela. Bere metodo zen maieutika, dara erditzea griegoz. Osea, emakumerako... Maieutika da vegano jate dute zer, bai. Emakumeen konsiderazioan pseose bazeukan. Ez oso androzentrikoa. Vale. Eta dana zalantzan jarte zuen, igual zalantzan jarri zuen. Ja, claro. Ez que zuen ese herri dutzi datzi, eta orduan igual dena zalantzan jarte zuen. Vale, oza, ja. Postmodernua moan, ez? Dana fluidua da, ez da egirik, ez da gizien. Ez kontrakoa, metodo zientifikoa iritsi zen. Eta gaina, zientifizistia gaina? Bai, galderak eginaz, iriste zen... Jesucristo bezala, zuen eserriatzit da utzi. Ja, hori da. Mira, Nietzschek esatezun Sokratesala filosofian Jesus de Nazaret. Naneko txapa zan ezan. Sokrates, bai. Nola zuen eserriatzen nahi. Egia da, Bai, egisa da, ditze zioten, zela da, tabano, euskera zela da, esparia. Bere motia hori zan, tabano. Ja. Igual zeus, bankete baten hor, aristokratak, eta errepente bugan, jazta, etorri da. Sokrates, petxau. Nahiago kuñaua. Zuen zain ginen, a ver, Marx noiz esango zenuten. Marx, Marx ez da oso guapo. Bizar horrekin. Ni sentitzen dut. Ez bizar horrekin da. Aian argazkilariaren arazoa da, ez, hor... Ez? Bueno, gaztetan bako punch. Bai, ulertzen, bai, ja. Gaztetan beti... Bueno, denok. Nero osasun arazoak zituen. Ja, bueno. Baina hori, horrek, orduan, jazta, orduan, berenda. Lenin ere... Bueno, Leninek dako, ez da guapua dela, baina dako... Ni lioko nintzen. Bai, zu lioko zinen? Jota liau. Baina Lenin gazte... Lenin gazte, hombre, hor viejito, ez? Bane ustez, zar... Igual geixo guztien txot gazte baino, Lenin nahi. Bai? Estetikoki, bai, ez da gizatiko lau jutuen egolako ben horpeira geixo. Troski barru daue, bai. Bai, barru, baina dakan salma batik. Troski bat topatzen zu barru hauean oinetin. Baina betaurreko horreik, xarma hundixak. Hori bai. Ia berdana gizonak esan gabitz. Esan guk beste gizon bat? Aquiles. Aquiles adibidez bastante guapoa. Oso guapoa. Oso guapoa. Sartre etzan guapoa, haukan begi saltoiak. Lucio. Urtubia? Bai. Lucio heroia bada, baina... Heroia bai, igeltzeru bai, baina hortik aurrera ez dakit. Eta faiatik bera ez dago guaporik, hori dena dakigu. Faiatik bera ez dago guaporik. Ez? Ez dago hori eta inon. Ez hau zuzu? Arnaldo tegik badako zerbait, ez? Ba, heroia, ez? Ez, baina, bueno, zando zerbait, hola... Hola. Ez da sakarra ez da, Ja, bueno, hola jarriz gero, Borja Semper. Borja Semper. Osa, ya sabéis, vean ideologiatik... Kau, baina baita eskertierrek, ez astu eskertierrek. Arzu eze, ni guztina, ez eze politikari edo heroina, heroi famosokin dauko zinen. Rafeko tipa, no, zan? Rafeko. Ez, Meinhof. Bai. Esto kontrola egin. Rafeko tipa, punta. Bai. Joder, ditzen da. Hori bai. Hori bai. Boboar? Boboar oso guapo. Boboar rekin eskan bera gauzak, por cierto, Behan gauza dukan. Gauzatxos eskan, Bai ez? Eni betzun da dako. Batek eskuluzia zeukan pixka. Eskuluzia ez dakit, baina gero... Babosia zen? Ez dakit, oso sortu. Babosia ez. Ez, zuk zentzun duzu. Ez que... Igual. Okertuko naiz. Ja, igual, ja. Ikertuko du. Rollo txarra. Bai. Baina, bueno, ez dugu kenduko. Seguro Che Guevarak ere, bitu nintzen baitak eatzizun, eta erori zitzaiona gero, ez? Bai, zerri datzizun ba? Oso gizon... Matxirulo. Bai, bueno, hor, Che Guevarak ere, bai, ez dakit, bortxatuko zituen, ez dakit bortxa hitza erabilizuen. Bortxa? Bortxa igualetzuen erabilizuen. Igual. Hola, zehoze, bai, potentia. Ja, suposatzen bezala, zela gizona zan, eta besti dutzakoa, gauza batzukin gozituela. Pancho Villa?
Pantxo bila ni de palo. Gaina, Pantxo bila... Bai, hori tipo... Bai, hori tipo... Horre bai bortxatu. Bai. Pantxo bila ez dena bestea, Mexikokoa? Bai, bestea, Emilio Zapata. Ez da, bigoti dukan eta... Bai, claro, esar mandikoa, bai, izar. Bigotazo hori da, jakin behar da, baina... Honekin zerreko zeako napilin bat. Zuendako baten batekin liaikerak orduan oso importantia da guapua edo guapia izatea edo esan bestea. Odo ez da garantzitsua edo... Esan beste. Edo horre, ez da giz. Bueno, neko kapena aldatu nia, denporan zier. Nahizelako pertsona, bueno, dinamiko bat. Eta denporan zier nahilako gauzea ikasten, ez? Ja. Eta orduan lehen gehiago fizikoak importantzia gehiago gen. Ja. Batzenian neukalako integrauta kanon bat. Guaiara nahi da. Desaikita dago. Baina gero lieken da jota guapa dianek. Eta, a ver, mesez. Nundik eta oso hori. Ez que nego legia oso guapia esan majo. Ez? Hori zintzan. Ez jarri duri, hori. Amaitzen ari garela, ez jarri mente txiba. Bat, ne gauza intimuak. Eta beste baten gauza intimuak. Joder, baina gauza positiboa da. Guapi ezetea? Ez? Ez da negatibo ez da. Vale, eta gero denporiakin, ia geixo energia kontuak. Ostras. Energia kontuak kontuz, Osa, guapotasuna baino askoz potentiagoa da. Ja, ni behar dozuna. Vibrazioak, behan vibrazioa, eta zuen vibrazioa, komplementazio baldin bada, hori jazta, Hori da oso potentia. Gero, kontuz, usaina behar dauk, klaro. Oso importantea usaina. Bai? Hombre, usaina oso importantea. Bueno, ni behintzet ugaztu momen. Jo. Egunerokoa. Ez higiene kontua? Ez, usaina ba... Edo padel saio bat egin osteko usaia. Hori deberea da, Bai, baina hori ez behan usaina, zimaz. Usaina, beren ja padel o ez padel. Osa, usaia garrantzitsua da zuretiko? Hombre. Zuentako ez? Netako ez. Zuentako ez? Top, ez dakit. Eskakizunen artean ez dakit. Top irut. Artean sartuko nun, usaina, baina, bueno, badu, bai. Baina, imagino, betetzen dagoela gauza danak, ez? Tan ondo. Eta usain ez bazazuzten zer? Jo, ez que txekuletza pasau ez guztaik usaina. Osa, higiene basikoa aldemadako, jazta. Ez nabil higiene baita ez, nabil usaina. Osa, zimaz, usain pertsonala. Ez txatu importa. Ja. Bueno, zimaz, niko hori zenekan. Ja, usain pertsonala. Hori, osa, pasibetze sekula esautu dozuela ainondo lagun bat. Pasekitzuela beak puskarra eta ezkero beria sala. Ja, oske. Bai, ez da. Bai. Osa... Brasila altzarte zautu aio dut. Batez ere aldarrikatzen dutenena. Aldarrikatzen. Ez? Hori, etorri xat Marseta ingles, osea... Jode bai. Zenbat busker jango zuten elkarrena. Bai, oso ondo zautu zen, seguramente. Hostia, baina Marse daka buskerrera orpegi bat ikara herria. Horre, ez dakit Alemanian babarruna jango zituzten, baina... Ez dakit, saltxitxa erroiek. En fin. Bueno, ez dut izan nahi festetarako euri, baina ordu bat eta hiru dira. Ez da zuna izan globo pintxatzailea. Puxika izarratzailea. Puxika zer? Zapaltzailea. Zapaltzailea. Amaitzen jo behar dugu laguna. Ja, Geroz dituzte pintxatzen irratita. Eingo dugu urteko balantze bat. Joder. Hola, maitzeko, ez? A ver, oza, justo izte dago zenean meloi bat irekitzen duzu. Beti, joera du, Esan ditxo bat. Esan ditxo bat. Bakoitza hitz batekin. Urte honen hitz bat. Ez irratxai bari buruz edo bizitza orokorrean, edo mundua orokorrean. Zu plantatu zu. Hitz bat. Igual dauze hitz bat, ez? Ez? Vale. Igual, o no? Vale, hain barzu hasi. Nire esangot... Ziltasuna, orduritasuna sortzea. Palmera. Palmera? Palmera bollo, txokolate, ke binena. Eta garatu pizkat, zati palmera? Itz bat esan du. Gaina garatu, joentzuleak ulertzeko. Zuk ondo egitzu. Nik...
que oso kutreak eraldaketa. Eraldaketa? Ni pentsen, ez dago zunean kutre ez ni palmera ez dago, baina, ostia, supera inostazu kutrismoa, baina... Urtea maiteko... Horren eraldaketa gauzasko pasau dialako. Zibiliz, autolaguntza liburuak irakurten? Ez, baina, joder. Bilguneren txostenak. Onartu. Urtia zineben Italia, gero mama hilzan, gero eta gize karrera eukatu dut, ez da gize pun-pun, bale gutan lan masterra gauza asko pasau dia. Zuk, zuria, hasi? Nik beste bat. Beste bat. Ze beste? Ya está, hori daitza. Beste bat, bitztia horrek. A ver, ese paitu. Ni ustez... Vale. Utxure hartu dut, vale, beste urte bat. Bueno. Hori bakarrik. A ver, santu bakoitzek? Beste palmera bat. Jo, hasi, Baina, ondo zauz. Beste urte bat. Ne ustez radioterapia geixo ben bio, Zati, estela zenengo momentu onlako meleo egiten dira, eta... Urte bat, baina, plan, urte, oneri buruz, esateko dagozen bakarra da, beste urte bat. Ez, nik esan dut beste bat. En plan, beste bat, sin más. Ez que sabitz, epaitzen sabitz. Joder. Ez que, hau, espazio seguru dala pentsa, no? Osa, ze hostia. Ai, ama. Osa, utzi bere esperientzia personal eta vitalean... Horrekin, nik uste Euskal Herria euskatuta, hola. Beste bat, palmera eta eraldaketa. Osa, txostenismoa... Aldakorra, igual. Aldatik edo ditza. Etxipena, gozotasuna, dena dago, Itza aldaketa dut, aldakorra, agurot esan noin. Bueno. Txostenetik atea bai. Bueno. Goaz. Esango diegu entzulei zuen hitza jarteko Instagramen. No? Horritza? Bai, zuen hitza nebo duzu esan, urteari buruzkoa Instagramen jarri. Bidali faxes. Bonora. Eta hori dena. Goaz. Musika jarri garko du, ez? Ondo bukatu urtea. Nik ekarri dute bat. Nola, orain gara hauetan Espainiako horrea egitzeiten du ba. Ez? Beti ematen du bere predikua. Ja. Pues oso berari dedikatutako... Kantezen noiz jaio zinez du, ze urtetan? 85. Nola erantzitu dizulen? Sinkronizidadea. Sinkronizidadea. Eta kapun, 85, ze gertatu zidean Juan Carri? Takatun. Belauna apurtu den? Ez, ia manjoni bat egin ziotela. Euskal Herritar batzuek. Ostras. Eta, 29 urte eta gero, pues opari hau egin digute La Chama eta Flaco Funkik. Agur. Muchos. Mallorcan pasatu zana, haudek bibentzia. Espainiako erregea eta bere komandantzia. Ejertzitua ezin itxik bi begiak. Ejertzitua ezin itxik bi begiak. Arazkar joan baitziran, Jorge Iñaki eta Juan Jose. Negozioan sartuak, aspalditik bat zeuden. Ez zuten txerririk saltzen, baizik aizkorak eta sugeak. Bazeuzkaten arma motzak, goma bi eta arma luzeak. Bazeuzkaten arma motzak, goma bi eta arma luzeak. Hartu pauso bat aurrera, gero pauso bat atzera, seguruak enduta gero takata. Hartu pauso bat aurrera, gero pauso bat atzera, txakurrazen du baino den takata. Taka, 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 fusilaren hotxa. Haren txeke ematen dit maitia, bihotzian poza. Haren txeke ematen dit maitia, bihotzian poza. Aizo, hola itzen diren aparkumbiak. Flaco Funky su txama. Ta nola ezetz, ta nola ezetz. Label pulitxa sondira sartzeko degu abisua. Oinetan
bota militarrak adrenalina zaitigo ekintza dudan jartzeak ez dit mesederik egingo ekintza dudan jartzeak ez dit mesederik egingo fusiaren bestaldean Juan Carlos erregea zorteak utxi jauntzun militarrak ikustean tiroka hasi baitziran alde egin zezaten zerua ilunduta balak erortzen hasi ziran zerua ilunduta balak erortzen hasi ziran eta orduan Juan Jose jaunak ikusiz tiroka hasi zirela zegingo zuen ba fusiaren hotza zuten entzun fusiaren hotza sentitu zuten guk lotxa